zuekin, Iñaki Lorriaga bera da azken batean blues jaialdiaren zehaztasunak emango dituna, nire aldetik bakarrik gauza ezateko alde batetik ari garela Getxoko udaletik ahalegin importante bat egiten, nolabait Getxoko udalako eskaintzen duen eskaintza aizialdeko eskaintza kulturala eta eskaintza turistikoa berazten. Alde horretatik beraz ekimen berria planteatzen ari gera, hor dago Getxo Sigurik edo dinosaurien parkea eta bar, baina kontzienteak gera nolabait Getxok duen gauza erakargarriena udan, alde batera utziz gure hondartzak eta paseluko eta bar direla gure musika jaialdiak, ezta? Musika jaialdiak traiektoria luzea dituztenak eta gainera ez bakarrik luzea, kalitatezkoa eta berez badaukatelako publiko fiel bat nolabait esateko. Eta musika jaialdietan hitz egiten baldin badugu, hasi behar gara blues jaialdiaz hitz egiten. Eta beraz, aurten ere, blues jaialdia hasiera ematen du, nolabait gure jaialdi nagusien ibilbide horretara, eta egiten du berriz ere aurten, kainak 18-hogeitara duen programa horretan, egiten du kalitatezko programa baten bitartez, izen esanguratsu batzuen bitartez, eta azken batean nik uste dut krisia alde batera utziz ere maila mantenduz, eta hori azpimarratu nahiko nuke, eta nire aldetik bakarrik jende guztia gonbidatzea, Getxora hurbiltzea, musikarekin gozatzeko, eta gure herriarekin ere gozatzeko azken batean planteatzen dugun eskaintza oso zabala eta ona delako.